Oiaietan astoprobak desagertzea exigitu du Leioan animaliekiko tratu txarren aurka taldeak. Animaliei zuzendutako kolpeak eta eragindako zauriak onartezinak direla salatu dute eta alternatibak proposatu dituzte. Hala nola ekintza hori giza probangatik ordezkatzea. Astoprobek festetako programaren parte izaten jarraitzen dute Leioako San Bartolome auzoan. Ekitaldien artean diru partida handiena daukan ekintza da. Denak ordea ez daude alde, eta Leioa animaliekiko tratu txarren aurka taldean argi dute. Ezin dela ez espazio publikoak, ez diru publikoa eta ez herriko jaiak ezin direla erabili animalien sufrimendurako. Asto bakar batek 700 kiloko harri hau arrastaka eraman behar du eta hau da ibilbidea. 20 minutu dituzte eta joan etorri gehienak egiten dituenak irabazi egiten du. Azken irabazleak 58 egin zituen. Gogor salatzen dute animaliek sufritu egiten dutela. Alde batetik estresa eta beste aldetik mina ere. Kamarak egon ezean, kriston jipoiak. Horren aurrean badute proposamenik. Proposatzen duguna horren ordez giza probak egitea da. Inorez zen ibiliko jotzen persona horiek harria mugitzeko. Talde animalistak astoprobak desagertzearen aldeko 40.000 sinadura baino gehiago lortu izan ditu. Kontzientzia gero eta handiagoa da, gauzak aurrera egin behar dira, zibilizatuak izan behar gara. Eta horri irma utziz, esiaren beste aldetik bada ere, eurek borrokan jarraituko dute.